Cuba Información. Bloomberg agentzia estatubatuarrak munduko herrialderik osasuntsuenen zerrenda argitaratu berri du. Hainbat aldagai hartzen ditu kontuan. Bizi itxaropena, edateko uraren eskuragarritasuna eta arreta medikoa besteak beste. Besteren artean OMEK edo Munduko Bankuak emandako datuak oinarri. Bada, zerrenda horretan badakizu zein den Latinoamerikako herrialderik osasuntsuena? Kuba. Ekonomia planetako potentziarik handienak blokeatuta duena. Ameriketako estatuatuak, ekar dezagun gogora, gupidarik gabe erasotzen ari dira Kubaren diruzarrera iturriak. Turismoa, kanpo zerbitzu medikoak eta atzerriko inbertzioa. Sinestezina izan arren, Kuba Ameriketako estatuatuak baino 5 postu gorago dago zailkapenean eta Kanada baino 1 beherago. Arrakasta hori izateko arrazoia da, txostenaren arabera, agintariek bere biziko garrantzia ematen diotela osasun arloko prebentzioari. Ameriketako estatuatuek aldiz, diagnosia eta tratamenduak lehenesten dituzte. Zailkapenaren goialdean dauden herrialden artean, Bloombergen esanetan, Kuba da Munduko Bankuak diru sarrera handikotzat jotzen ez duen bakarra. Alabaina, ez aldugu irakurtzen egunero edabide korporatiboetan Kuba porrot egindako eredua dela, bidera ezina, pobrezia eragiten duena. Ez al zaizu iruditzen norbait gezurretan ari zaigula?